Hogeita bi, hogeita hiru ikasturtean, 307 formakuntza programa eman genizkien 2.500 profesional baino gehiagori. Guztira, 16.500 formakuntza ordu baino gehiago izan ziren, eta profesionalek eman ziguten balorazioaren bata bestekoa 8,6koa izan zen. Lanbideren deialdien barruan, 5 ikastaro hemen genituen profesionaltasun ziurtagiriei lotutakoak. Programa horietan guztira 2.460 prestakuntza ordu eman ziren, eta 59 pertsonek hartu zuten parte. Emakumeentzako gaitasun digitaleko 2 ikastaro ere eman genituen. 80 formakuntza ordu izan ziren eta 18 emakumek parte hartu zuten. Industria antolakuntzaren esparruan hainbat programetako edizio berriak eman genituen. Hornidurakateak, lean manufacturing, kalitate ingenieritza edo proiektuan kudeaketa besteak beste. Aipatzekoa da, beste urte batzuetan bezala, programa horietako batzuk Bilboko Merkataritza Ganbararekin lankidetzan garatu genituela. Demand Driven gaiari buruzko ikastaroak eta mintegiak ere antolatu genituen, industrian gero eta indar handiagoa duen gaia. Nabarmendu nahiko nuke baita ere lehen aldiz eman dugun Paraiba programa. Brasilgo lanbide heziketarako ikaslei zuzendutako programa da eta industria antolakuntzaren inguruko prestakuntzak izan dira. Ingenieritza mekanikoaren arloan 10 ikastaro hemen genituen irekian eta 26 in-company formatuan. Nabarmentzekoa da ikastaro horietako 3 streamingean izan zirela eta horri esker Madril, A Coruña edo Guadalajarako enpresetako profesionalak parte hartu zutela. Gradura egokitzeko ikastaroen edizio berriak ere eman genituen. IKTren esparruan hainbat ikastaro luze eman ziren irekian. Bat Urdulizko Nagusi Intelligence Centerren, beste bat Galarretako kampusean eta beste bat online. Espriren eskutik 56 jardunaldi antolatu genituen, 1.500 parte hartzaile baino gehiagorekin. 30 barnetegi teknologiko ere eskaini genituen, hainbat gairi buruzkoak. Azpimarratzekoa da adimen artifizialako tresnek eta GPT-txatak izan zuten arrakasta. Enpresa eta erakunde askori ere formakuntza eskaini genien, marketing digitala, datuen analisia, Power BI, zibersegurtasuna eta beste hainbat gairin ingurua. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean 29 jardunaldi eman genituen ekonomia zirkularren inguruan. Saio hauen bidez, jokaera egokien konsensiazioa eta sensibilizazio lanketa bat egin genuen Gipuzkoako enpresetako profesionalekin. Azkenik, ikasturtean zehar, 23-24ko ikasturterako ikastaro berriak ere diseinatu genituen. Hemen, nabarmenduko nituzke datu zientzian eskaintza berria, zibersegurtasunareko online eskaintza eta soldadurako programa. Mondragon Goi Eskola Politeknikoko etengabeko prestakuntzatik konprometituta gaude gure enpreseko laboratzaileen garapenarekin eta baita profesionalen formakuntzarekin ere.